Elgoibarren abuztuaren 31an jasotako kokaina lagin bat izan da sustantzia arriskutsua zuena. Agertu zala orain arte jaso ez duguna isuntzaile batekin moztuta, eta hoxe da sodio karbonatuarekin. Gonbituak, diarrea eta eztarri eta sudurrean narritadura eragin ditzake. Droga erabiltzaileen artean arriskuak gutxitzeko helburuz jarduten dute ailaketekoek. Egia da, oraindik jende askok eta askok ez daukalo ardura hori edo prebentzioaren filosofia hori uztartuta. Drogari lehen analisia egiten diote, kontsumitzaileari saldu diotenean esan diotena benetan ote den analizatzen dute eta sustantzia arriskutsuren bat atzeman ezkero, Euskal Herriko Unibertsitateko laborategira bidaltzen dute lagina analisi zehatzago egiteko. Euskadin saltzen diren droga ilegalak askotan sustantzia kaltegarriekin nahastuta omen daude. Aisialdian kontsumitzen direnen artean anfetamina osoa izunduta dago, eta gero etorriko litzateke bai kokaina eta bestelako batzuk. Gasteizen duten egoitzan ostiralero hartzen dituzte drogalaginak. Uda partean batipat, herrietako jaietan ibiltzen dira nahi duenari doainek zerbitzua ematen. Bihar Arrasateko Maritxu Kajoi jaietan izango dira eta etzi agurainen.